Abenduaren 3an Euskararen nazioarteko eguna ospatzen dugu. Urteko egutegian, egun seinalatua den arren, euskararen presentziak eta erabilerak urte osoan behar du isla. Gainera, gutariko edonork egiaztatu ahal izan du, orain dela 20 urte baino euskara gehiago entzuten dela gure kaleetan. Hori, besteak beste, euskaldun berria izor diegu. Duela 13 urte hasi naiz euskaraz ikasten. Lehen urte bat euskaltegi batean, gero beste urte bat nire kontua, liburuekin, adibidez. Eta azkenean hasi naiz hitz egiten nire semeekin. Eskondu eta gero, 1976 urtean, hasi nintzen gau eskola batean, Miren Bihotza, eta 2 urte edo gutxi gora bera egon nintzen. 14-15 urtekin hasi nintzen euskaltegi batean, han Iruñan, eta gustura hartu nuen, eta horrela ibili naiz. Hasi, instituto garaian hasiko nintzen, seguruna. Batetik beste guztia bezala gai arrunta bezala, eta gero bestetik ere banitun 2 ikaskide euskaldun, eta haiekin, ikusi nuen banitzala gai elkarrizketa errezaketa egiteko, ez da. Familia artean ere euskaraz egiten dudanez, txikitatik ikasi dut euskaraz. Hasi naiz ikasten euskara nire semeekin hitz egiteko. Hori da motibo garrantzitsuena. Nire herriko hizkuntza zen, hori da importanteena. Eta gero pentsatu nintzen, gero nire seme-alaba euskaraz ikastea. Nire homekin euskaraz hitz egin nahi nulako, hasi nintzen hemen euskaltegi batean. Batez nire motivazio nagusia izan zen, inguruan euskalduna nitulako, ez? Hori izan niretzat importanteena, beraiekin normal komunikatu ahal izatean, nire traba izan gabe, ez? Nik ikasten ari nintzen lanean hasteko ega ateratzea edo gomendagarria izango litzakela iruditu zait. Baiak denbora asko dagan, aprobetxatu dut ega ateratzeko eta zerbait gehiago ikasteko ere. Lehengo aldiz euskaraz hitz egiten nuenean, ni uste dut izan da nire semeekin, justo. Eta sentitu nintzen oso torpe, iruditzen zitzaidan oso artifiziala, eta kostatu zitzaidan. Oso pozik, arroa, eta oraintxe bertan, pixkanaka nire joarekin txekiten ari naiz euskeraz, eta niretzat nahikoa da hori. Lehengo aldian ez dago gogoratzen ze sentitu nuen euskaraz hitz egitean. Beti, gogoratzen den nola anai arrebakin hitz egiten, haiek hitz egitean euskaraz nola gustatzen zitzaidan hori entzutea eta belarria egiten hasi nintzen, hitz batzuk gelditzen zitzezkean beti barruan abestiak, marraskibizunak ikusten telebistan ere eta ez dakit. Nik ere nahi nun euskara jakitea. Azken finean gurasoekin ikasita eta ez zaitu etortzen momentu hori. Azkenean betiko hasieratik bukaerara joan momentua dela, orduan Ez dakit, batekin topo egin, eta nuntzi ez lehengusua, ez dakit, atzean gelditu da berriketan. Eta berriketan esan, eta batian gorritu nintzen, ez? Eta berriketan hori ez dut inun ikasi, hori besteen erreakzioa ikusita normala zala eta
eta bueno, normal jarraitu genuen elkarrizketa, eta hori izan zen niretzat momentu importantea, ez? Konturatu nintzenean, banintzela gai, pentsatu gabe euskaraz normal jardute edo. Batzuk kanpotik etorriak. Besteak familia ez euskaldunetan jaioak. Haurtzaroan ikasiteko euskara galdutakoak ere bai, baina denak euskaldunak. Hori guztia dela eta euskaldun berriari aitortza egin nahi diogu aurtengo euskararen nazioarteko egunean. Mila esker euskaldun berriak. Eskerrik asko euskararen taupada izateagatik.